Kaixo. Bideogida honetan, Digicomp, herritarren gaitasun digitalak zehazten dituen markoaren laugarren esparruari buruz ariko gara. Bai? Hemen dituzue lau barkatu bost esparruak eta kasu honetan laugarren esparruari buruz ariko gara. Segurtasuna izeneko esparrua. Nun, esparru honetan besteak beste erabiltzaileak edo personak, herritarrak alde batetiken dispositibon segurtasuna, beste alde datu pribatuen edo nortasun digitalaren babesa, baitare osasuna eta ongizatearen babesa edo segurtasuna, eta azkenik ingurumenaren babesarekin, teknologia eta ingurumenaren erlazioaren babesarekin lan egingo duen. Eremonek, lau esparronek, barkatu, lau gaitasun digital izango ditu, hemen dauzkezu eskubitan, eta lehenengoa izangoa gailuak babestea. Bai, gailuak babeste hontan honen helburu izangoa gailu edo dispositibo digitalak babestea eta ingurune digitaleteko arriskuak eta mehatxuak ulertzea. Bai, horretarako hemen pixkat lantzeko gaitasun hau hausnarketarako adibide batzuk jarriko dizkizuet. Galdera batzuk, non galdera hauek erabilitzak egun baita ere ikaslaren ebaluaziorako. Alde batetiken, ulertzen alditut internetera konektatutako dispositibo edo sistemak erabiltzen direnean dauden abantailak eta segurtasun arriskuak, adibidez, erlojuak edo etxeko gailu adimenduak. Bai, beste alde batetiken. Sistema eragilea, antibirusa eta beste programa informatiko batzuk eguneratuta edukatzaren garrantzia ulertzen aldut, segurtasun arazoak saihesteko. Beste galdera bat, firewall batean, suezi batean, parametroak hainbat gailutan konfiguratzen ba aldakit. Eta beste bat, ba aldakit datuak, informazioa eta eduki digitalak, markazkiak edo kontaktuak, nola berreskuratu segurtasun kopia batetik abiatuta, bai? Orduan, hau izango litzeke lehenengo gaitasune, esparruntako lehenengo gaitasune. Beste bat badut, zara, beste gaitasun digital bat, datu pertsonalak eta pribatasuna babestea izenekoa da. Nun, bertan, norbearen datu pribatuak ingurune digitaletan babestea datza. Bai, orduan norberaren burua eta gainerakoak kalte galeretatik babesten dituen bitartean, bai, informazio pertsonal identifikagarria nola erabil eta partekatu ulertzea. Bai, hemen baita ere, ba, adibide batzuk, hausnarketarako adibide batzuk aipatuko ditugu, besteak beste, baldakiten, ba, nire kokapen geografikoko sarbidea mugatzen edo ukatzen. Badakizu askotan, markazkik ateratzeko, edo gure dispositibo hontan, ba, hainbat aplikazio kokapen geografikoari buruz eskaraiteuela. Bai? Beste batetiken, identifikatzen baldakit nire datu pertsonalak nortutu nahi dituzten mezu elektroniko susmagarriak, identifikatzen alditut. Bai? Beste galdera bat, baldakit egiaztatzen datu pertsonalak emateko eskatzen didan webgune bat segura den, adibidez HTTPS edo horrelako webguneak identifikatzea. Baldakin zei datu pertsonal ez ditudan partekatu eta interneten erakutsi behar, adibidez sare sozialetan, bai? Eta azkenik importantea baita ere, ba, kontu zibiltzea erabiltzen ditudan zerbitzu digitalen pribatasun da politikak egiaztatzean. Bai? Gero, bestalde, hirugarren gaitasun digitala, osasuna eta ongizatea babestea izena du, eta non bere xedea izango da, ba, teknologia digitalak erabiliz, osasunerako arriskuak eta ongizate fisiko eta psikologikorako mehatxuak saihesteko gai izatea, bai norbeanak eta bai bestenak. Adibidez, hausnarketarako adibide gisa, jarriko iteu lau, hiru adibide, hiru galdera, nun ikaslaren ebaluaziorako baita ere balioko duten, talde batetik hasteko, baldakit nire gailu digitalen erabileran pasatzen dudan denbora administratu behar dudala, denbora gehiegi ez pasatzeko.
Interneten topatu nahi ez ditudan mezuetatik nire burua babesten baldakit, adibidez spam mezuak edo nortasuna lapurtzeko mezuak, beste galdera bat, adineko pertsonei zein behar bereziak dituzten lagundu dizaketen tresna digitalak daudela baldakit, bai? Nik uste zue, ba, hiru hausnarketako adibide gaitasun digital honentzako. Eta azkenik, badugu beste bat, beste gaitasun digital bat, ingurumenaren babesarekin zeikusia dokena. Ez? Ba, hemen, kasontan, ezagutu beharko genuke, teknologia digitalek ingurumenean duen impactua. Hemen, hausnarketarako adibide batzuk baita ere, teknologia digitalek ingurumena gehiago respetatuz bizi eta kontsumitzen laguntzeko moduak bilatzen alditut. Bai? Baldakit gailu eta kontsumagarri digitalak, ba, telefonoak, ordenagailuak, behar bezala ezabatu behar direla ingurumen impactu ahalik eta txikiena izan dadin. Beste bat, baldakin ere gailuen energia kontsumoa murrizten, ba, konfigurazio aldatzean, adibidez aplikazioak istea, wifia itzaltzea. Eta beste bat, gailu digitalak erostean edo erabiltzean jarraitu behar ditudan jokabide berdeak ezagutzen alditut, adibidez etiketa ekologikoa duten dispositiboak erostea edo dana dela. Bai? Beraz, honekin amaituko dugu, laugarren esparru hau, segurtasuna izeneko esparru hau.